parrokialei eskola gara, Irunen kokatua gaude, Dereduko eskola gara, eta bi urtetik. Seigarren mailara arte, 714 ikasle ditugu. 2009. ikasturtean bizikidetza plana diseinatzen hasi ginen eta ikasturte hauetan praktikan jarri dugu. Iazko ikasturtean, 2013. ikasturtean, klaustroak pentsatu zuen momentu egokia zela baina bizikidetzatik hezkidetzarako saltoa egitera. Horretarako, emakundeek sortutako nahiko programaz baliatzen gara, erabiltzen dugu tutoretzatan eta horrez gain beste material batzuk ere erabiltzen ditugu geletan. Nahiko programaren ariketak oso politak iruditu zait. Adibidez, fitxak, jolasak. Gelan egin ditugun jolasak asko gustatu zaizkit, adibidez, nor da nor, bingoa, oka eta horrelakoak. Hori bakarrik lantzen, beste hainbat gai, zaroak 25, martxoak 8, maiatzak 17, eta azkenean gai honen agerikotasuna da gehien bat landu nahi duguna Tokialain eskolan. Adibidez, badago alde batetik emakumearen txokoa, emakumei buruzko hainbat albiste itzazten ditugu, haiek pasilloetatik pasatzerakoan adibidez ikus ditzaten. Eta bestalde, eskolaren sarreran buzoi bat antolatu dugu, haiek haien ekarpenak botatzeko helburuarekin. Hezkidetzara gaian konturatu gara emakumeak daukatela ere paper garrantzitsuak, ez bakarrik gizonezkoak. Honekin batera, egin dugun beste apostu handi bat izan da patioen erabilera. Konturatzen ginen, gure patioa batez ere futbolak hartzen zuela, bohituratu zitzaigun Zelaierreko txapelketa bat. Neska mutilak elkarrekin parte hartu behar zuten, eta astean bi egunetan futbolerako txoko bat kentzen genuen. Esan zutenean Zelaierrean jolastuko ginela, batzuk konturatu ziren futbola baino jolas gehiago zeudela. Hasieran nik konturatu nintzenean Zelaierrearena, gelditu nintzen pixka triste futbola baztertzen zutelako. Baina gero nik oso ondo ibili nintzen jolasean, lagunen artean eta hori. Asko gustatu zait Zelaierrean jolastea, denok talde lanean ibili garelako. Konturatu gara etxeko lanak emakumeak gehiago egiten dituztela, baina hori aldatu beharko zela. Denen artean lanak banatu beharko zirela. Gainera horrela azkarrago egiten ditugu gauzak eta gero daukagu denbora gehiago jolasteko, nagian kalera ateratzeko eta dena. Hezkidetza planarekin ditugun helburuak dira berdinen arteko harremanak sustatzea, denak izatea aukera berdinak, eta pixka bat gai honen inguruan betaurreko moreak jaztea. Astea, entzuten, zer den hezkidetza, zeintzuk diren, hor tratatzen diren, hainbat terminoak.